kasuan argi dago Eskoziaren nazioa errekonozitua dela eta erabakitzeko eskubidea errekonozitzen zaiola. Euskal Herrian eta Kataluniaren kasuan ikusten dugu nazioa bera aukatzen zaigula eta erabakitzeko eskubidea ere bai. Beraz, udalbiltzatik ikusten dugu, bide horretatik jarraitu behar dugula lanean, gure nazioaren aitortza lantzen, eta erabakitzeko eskubide hori erabat eskubide demokratikoa dela, eta guri ere dagokigula hori praktikan jartzea. Zen ari gara, kanpaina gurearekin izanen zena nahiko hotz, baina bertzalde batetik kontu interesgarri batzukin. Ez dago hain zentratuta afera identitarioetan, baizik eta gehiago zen olako etorkizuneko Eskozia nahi duten eskoziarrentzat. Hau da, azken batean, bertan eragina duten erabakiak non hartzen dire. Eta nazio kontzeptu klasikotik haratago ere joaten den kanpaina bat izaten ari da, eta emaitza ez dozein dela ere, gauzak aldatuko dira. Edinburgora etorri naiz udalbiltzaren izenean, udalbiltza ordezkatzen, hemengo erreferenduma gertutik jarraitzera eta Europan aurrera eramaten ari den erabakitzeko eskubide hau nola egiaztatzen den ikustera.